Armintza eta Bakio artean, semaforos eragotutako errei bat moztuko da bihartik osteguna, ekainaren 28 arte asteazkena. Bi mozketa horiek goizeko 8 eta arratsaldeko 6 bitartean izango dira. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Nadia Neme Somali izango da Bermeoko alkatea, koalizio abertzaleak eta Uzan plataforma independenteak lortu duten akordioaren ondoren. Hain zuzen ere, Asier Larrauri EH Bilduko alkateak dimisioa eman ostean hartu dute erabakia. Gauzak horrela, EH Bilduren zerrendan bigarrenak hartuko du aginte makila ostiraleko udalbatzan. Akordio horrekin pozik agertu dira EH Bildu eta Uzan. Gabon, martxoaren 8an iragarri zuten greba feminista orokorra egingo zela eta jada zehaztu dute eguna. Azaroaren 30. Euskal Herriko mugimendu feministak grebara deitu du bizitzak erdigunera ekarriko dituen zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzeko. Adierazi dutenez, horretarako ezinbestekoa da zaintza sistema publiko eta komunitario bat martxan jartzea. Zaintza sistema aldatzea den aldatzea baita. Denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua egin dute azken urtean, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herriz herri jorratzeko. Eta lan gatazketan gutxiengo sindikalak elkarretaratzea antolatu du Mitxelineko lan hitzarmenaren aurka. Gasteizko lantegiko gutxiengo sindikalak elkarretaratzea antolatu du gaurko, sinatuko den lan hitzarmenaren kontra. Lau sindikatuek salatzen dutenez, lan hitzarmenak ez du jasotzen langileek bozkatu dutena. Aldarrikatzen ari gara, batez ere, sinatuko duten sindikatuei esatea Gasteizko langileriak ezetz esan zuela enpresaren ofertari. KPI lotuta dagoen igoera bat, ez dakit. Orain egin dute KPI-arekin lotuta, baina jarri dute muga, eta bakarrik 2% heltzen da muga hori. ELA, Comisiones Obreras, LAF eta ESK sindikatuek grebara deitu dute gaurko egunean ere, Bizkaiko eskuhartze sozialaren sektorean. Gaurkoan, lanuzte eguna izan dute izan ere, urte eta erdi baino gehiago daramate hitzarmena berritu gabe, hala, langileak osasuna arriskuan jartzen duten eta lan baldintzak pobretzen dituzten neurrien aurka borrokatzeko kalera atera dira. Gaur gurean, Vanessa Nuñez ELAko kidea izan dugu. Maiatzean egindako grebekaz uste genuen patronal aldetik pasu handiago eman behar zauela, baina ikusi dugu ez dauela prest pasuek emoteko. Orduan, behintzat guke gure duguna da KPI bermatzea, hori berez, 2% igoera, eta hori, esan dodan moduan, arrisku psikosozialaren neurriek hartutea. Etxebizitzaren arazoa gero eta larriagoa da Hego Euskal Herrian. Etxea erosteko eta alokatzeko prezioek etengabe hazten ari dira. 2022an 1001 etxegabetze egin ziren. Besteak beste, horiek ondorioztatu ditu ELAko azterketa bulegoak Hego Euskal Herrian, eskubide bat merkatuaren menpe izeneko txostenean. Aferari aurre egiteko proposamenak ere jaso ditu sindikatuak. Etxebizitzaren erabilerari buruzko txostenaren arabera, 56.000 etxebizitza baino gehiago huts daude EAEn eta Nafarroan 34.000 etxebizitza inguru. Hutsik dauden etxebizitza guztiak alokairurako erabiliko balira, alokairuko etxebizitza parkea 137an handituko litzateke EAEn eta Nafarroan 150an handituko litzateke. Hilabete bat baino ez da falta uztailaren 23ko Espainiako gorteen hauteskundetarako eta aurre kanpaina abian da dagoeneko. Horrek udal eta foru gobernuen osaketa baldintzatu du. Azken batean,
gobernuen mapa berriak eta hura egituratzeko alderdiek egin dituzten eta ez dituzten itunak mintzagai dira jadanik kanpaina aurre honetan eta hala izango dira aurrerantzean ere. Eta gero Pepek berak erabaki dau, Pepek hauteskunde gauean esan eban ja, hor jarrera bat izango, bala. Ez dugu horretaz hitz egin, ez dugulako ezer negoziatu, ez da negoziatuko bide horretatik alderdi popularragaz. Beste batzuk, zalantza egin eta Feijóoren PP-arekin negoziaketetan dabiltzan bitartean, ez dezagun ahaztu gainera, Voxekin eta ultraeskuinarekin elkarlanean dabilen PP-ari buruz ari garela. Udal gobernuak eratuta batzar nagusien txanda da oraingoan. Arabako batzar nagusiak eratu zituzten astelen goizean eta hasiera eman zioten 12. legealdiari. Irma Basterra jeltzale aukeratu dute mahaiko presidente. Gipuzkoako batzar nagusiak osatzeko osoko bilkura ostiral honetan egingo da Udane Arbeo. Ostiralerako deitu dute Gipuzkoako batzar nagusiak eratzeko osoko bilkura. Goizeko 11 ekingo diote saioari eta lehendabizi 51 batzarkide ere behin betiko zerrenda irakurriko dute eta jarraian hautagaitzak aurkeztuko dituzte. Bozketei dagokienez lehendabizi mahaiko presidentea hautatuko dute eta horretarako gehiengo osoa lortzen duen pertsona izango da presidente, baina honek 26 ordezkariren botoa beharko ditu gutxienez. Gehiengo osoa lortuko duenik ez balego, kasu horretan bigarren bozketa bat egingo litzateke eta boto gehien eskuratzen dituena izango da presidente berria. Kasu horretan baina berdinketarik balego, beste bozketa bat egingo litzateke eta boto gehien eskuratu dituena izango da presidente eta berdinketa errepikatuko balitz, maiatzeko hauteskundetan boto gehien eskuratu zituen alderdiko edota koaliziko batzarkidea izango da presidente berria. Inigo Urkullu lehendakariak etorkizuneko makroeskualdearen gobernantzan erabateko parte hartzea eskatu die Arku Atlantikoa osatzen duten eskualdei. Gainera formalki eskatu dio Espainiako gobernuko presidenteari Atlantikoko makroeskualdea sortzea lehentasun gisa sardadila uztailaren batean hasiko den Europako Batasuneko Kontseiluaren presidentetzaren agendan. Espainiako presidenteari argi eskatu diot Europar Batasuneko Kontseiluaren presidentziaren baitan makroeskualde Atlantikoa sortzea. Honek lehentasuna izan behar du. Eta kulturan Gasteizko jazaldiaren 46. edizioa uztailaren 3 hasiko da. Aurten Mendizorrotzako eta Printzipal Antzokiko kontzertu ez gain zenbait lekutan antolatu dituzte ekintzak. Besteak beste, Andra Maria Asturiaren plazan, Mendizorrotzako igerilekuetan eta Memoria plazan. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Azaroaren 30ean Euskal Herriko mugimendu feministak grebara deitu du bizitzak erdigunera ekarriko dituen zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzeko. Adierazi dutenez, horretarako ezinbestekoa da zaintza sistema publiko eta komunitario bat martxan jartzea. Denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua egin dute azken urtean, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herriz herri jorratzeko. Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8an paratu zuen
lehendabiziko mugarria eta zaintza greba iragarri zuen. Dagoeneko plazaratu dute data eta azaroaren 30ean izanen da. Bizitzak erdigunera ekarriko dituen zaintza eskubide kolektiboa irmoki aldarrikatuko du datorren greba honek. Pandemia garaian aktibatu zen denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herriz-herri jorratzeko. Gisa horretan euskal zaintza sistema publiko eta komunitarioa ezaugarritzen hasteko. Lanketa prozesutik abiatuta orain, zaintza eskubide unibertsala dela exigitu du Euskal Herriko mugimendu feministak, eta aldarri hori ardatz hartuz greba feminista orokor baterako deia egin du. Mugimenduaren erranetan, sistema publiko eta komunitario bat plantan ezarri behar da, zaintza sistema aldatzea, den aldatzea izanen delako. Gogora dezagun lehendabiziko greba feministak karrikak hartu zituela 2018an. Urte horretan emakumeek zaintzan, konsumoan, hezkuntzan eta lan arloan egin zuten planto. Orduztik zaintzaren afera paratu dute borrokaren erdigunean eta hori izanen da, hain zuzen ere, azaroaren 30ean grebaren baitan eginen duten aldarria. Eta lan gatazketan, Mitxelineko gutxiengo sindikalak, ELA, LAF, CGT eta ESK sindikatuek elkarretaratzea antolatu dute Mitxelineko lan hitzarmenaren aurka. 4 sindikatuek salatzen dutenez, lan hitzarmenak ez du jasotzen langileek bozkatu dutena, izan ere, Arabako lantegiko 2000 langilek proposamen horren aurka bozkatu zuten. CGT, LAP eta ESK sindikatuek gutxiengo sindikalak hain zuzen ere elkarretaratzea egiteko deialdia zabaldu dute Gasteizko Mitxelineko lantegian. Elkarretaratzearen helburu nagusia da zuzendaritzak eta gehiengo sindikalak onartuko duten lan hitzarmenaren ukatzea kaleratzea. Sindikatuek diotenez lan hitzarmenak ez du jasotzen Gasteizko langileek bozkatu zutena. Izan ere, pasadeen astean egindako erreferendumean Arabako lantegian etzen onartu zuzendaritzaren azken proposamena. Plantillako 2000 beharginek hitzarmenaren kontra bozkatu zuten. Hala ere, gainontzeko lantegietan emaitza bestelakoa izan zen. Almeria, Valladolid eta Aranda de Duero udalerrietako lantegiek proposamena babestu zuten, eta erreferendumak estatuko lantegi guztietako emaitzak batera zenbatzen dituenez, hitzarmen proposamenak aurrera egin du. Gauzak horrela, gutxiengo sindikalak salatu nahi du azken erabakia. Azpimarratzen duenez, lan hitzarmen horretan soldata egoerak ez ditu KPIa kontuan hartzen. Aldarrikatzen ari gara batez ere sinatuko duten sindikatuei esatea Gasteizko langileriak ezetz esan zuela enpresaren ofertari. KPI lotuta dagoen igoera bat, ez dakit. Orain egin dute KPIarekin lotuta, baina jarri dute muga, eta bakarrik 2% heltzen da muga hori. Elkarretaratzea asteazken honetan antolatu dute Gasteizko Mitxelineko lantegian eguerdiko ordu batean. Grebak ezin dituzte antolatu lan hitzarmenaren sinadurak debekatzen dituelako. ELA, Comisiones Obreras, LAF eta ESK sindikatuek grebara deitu dute gaurkoan ere Bizkaiko eskuhartze sozialaren sektorean, izan ere, urte eta erdi baino gehiago daramate hitzarmena berritu gabe, hala, langileak osasuna arriskuan jartzen duten lan baldintzak pobretzen dituzten neurrien aurka borrokatzeko kalera atera dira. Bizkaiko eskuhartze sozialak berriro ere greba eguna du ELA, LAP, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek deituta. Maiatzean ere grebara jo zuten, baina lan hitzarmenaren negoziazioak blokeatuta jarraitzen duenez kalera atera dira berriro. Joan den astean bildu ziren patronala eta intersindikala. Horreko astean izan genuen beste mahai bat, eta eman behar dituzten pasuek ez dira emoten, orduan
hemen jarraitu behar dugu, borrokatzean eta gure eskubiak aldarrikatzen. Egin duten proposamen bakarrak diruari dagokionez da, bigentzia luzia eskatzen digute, 2026 arte luzatzen da hitzarmena, oso diru kupuru txikia eman dute. Eta gainera, ez dugula bakarrikan diru ataz hitz egingo, bai? Urte eta erdi baino gehiago darramate ituna berritu barik. Egungo baldintzek gainera behar ginen osasuna arriskuan jartzen dituela salatzen dute, eta lan baldintzak pobretzen dituzten neurrien aurka egiten dute. Negoziazioa desblokeatzea exigitzen dute eta lan gatazkan alaber, erantzunkizuna eskatzen diote Bizkaiko Foru Aldundiari. Konturatzen zara, zure lana ez deko errekonozimendu bet. Eta, pasau dugu garai latzak, adibidez konfinamendue, eta momentu horretan bai oso beharrezkoak ginen, baina ematen dago inez. Grebara deitu dute berriro datorren asteko negoziazio mailen eragiteko. Eta korapilo askatu ezean, ez dituzte lan uste gehiago baztertzen, sektorea aktibo eta langileak haserre baitaude. Aktibo dago, bai, sektorea aktibo dago, haserre dago. Nik usten de gainera sektoreak oso konstiente dela zer behar dugun, ez dela bakarrikan berriro esaten dut, ez dela bakarrikan soldata egoera, soldata egoeran inguruko eztabaida bakarrikan ez dela, baizik eta azken urteetako abandonua, administrazioen abandonua. Etxebizitzaren arazoa gero eta larriagoa da Hego Euskal Herrian. Etxea erosteko eta alokatzeko prezioek etengabe hazten dira, eta besteak beste, hoiek ondorioztatu ditu elako azterketa bulegoak Hego Euskal Herrian txosten baten bidez. Aferari aurre egiteko proposamenak ere jaso ditu sindikatuak. Etxebizitzaren arazoa gero eta larriagoa da Hego Euskal Herrian. Etxea erosteko eta alokatzeko prezioak etengabe hazten dira. 2022an 1001 etxegabe egin ziren. Turistifikazioaren izurria gero eta larriagoa da, eta etxerik gabe dagoenen kopurua gero eta handiagoa da. Politika publikoek ez dutela etxebizitza eskubidetzat hartzen. Espekulazio ondasun bat izatea lehenesten dute negozioa egiteko. Beraz, politika publikoak egoera horren erantzuleak dira. Besteak beste, horiek ondorioztatu ditu elako azterketa bulegoak Hego Euskal Herrian eskubide bat merkatuaren menpe izeneko txostenak. Eta aferari aurre egiteko proposamenak ere jaso ditu sindikatuak. Eskubidea jasotzeko baldintzak zabaltzea, gaur egun beharra duen biztanleri gehiena kanpoan uzten delako, etxebizitza bat izateko eskubidea dutenei, prestazio bat emateko aukera ezabatzea. Bestalde, elako hartarazi duenez, egun Hego Euskal Herriko hiriburuetan ez dago 600 eurotik bera etxebizitza bizigarri bat alokatzeko aukerarik. Batez besteko soldataren 130 dena. Hego Euskal Herriko hiriburuak Espainiar estatuko 10 garestienen artean daude. Eta horretan, Donosti da garestiena metro kuadroko 5.000 euro gainditzen dituelarik. Egoera horrela, gazte eta migrante askorentzat emantzipatzeko aukera bakarra etxea partekatzea dela deitoratu duelak. Horrez gain, salatu du 30.000 etxebizitza daudela utzik eta bitartean jende askok ezin du emantzipatu ez da etxerik lortu ere. Etxebizitzaren erabilerari buruzko txostenaren arabera, 56.000 etxebizitza baino gehiago utz daude EAEn eta Nafarroan 34.000 etxebizitza inguru. Utzik dauden etxebizitza guztiak alokairurako erabiliko balira, alokairuko etxebizitza parkea 137an handituko litzateke EAEn eta Nafarroan 150an handituko litzateke. Sindikatuak nabarmendu duenez gainera, etxebizitza politiken eredua aldatzea posibla da, eta Ipar Euskal Herriko alda mugimendua adibide bezala aipatu du. Etxebizitzaren aferarekin jarraikin, Nafarroako despopulazioaren maparen arabera, 76 udalerri dira despopulazio arrisku bizian daudenak eta gehienak Pirineotan dira. Etxebizitzaren nauzia drama bihur liteke jende haunitzentzat, baina bizitokiaren arazoa ez da bakarrik hiriburuetako kontua. Nafarroako herri haunitz usten ari da eta aldi berean guti dira Pirineora bizitzera heltzen diren nausartak. Erraten da, etxebizitza dela gizabanakoen eta familien egonkortasunaren eta segurtasunaren oinarria. Beraz, bizitokiri gabe, bizitza sozial eta emozional betea izatea, aski zaila da.
Eta arazoa azaleratu duen gaia Auritzerriko farmazia izan da. Bata bertzearen gibeletik heldu diren ingurubarrek herriko farmaziaren itxiera ekarri dutelako. Ordezkapena egiteko langileak ez baitu inguruan etxebizitzari atxeman. Jakin dugu Auritzeko farmaziak ateak itxiko dituela, ordezko botikaria bat etorri behar zelako, baino ez du etxebizitzarik aurkitu Auritzen. Eta honek azalera ekartzen digun bai Auritzen eta bai Pirinio osoan daukagun arazo larrietako bat, ez etxebizitzaren auzia. Nafarroako despopulazioaren maparen arabera, 76 udalerri dira despopulazio arrisku bizian daudenak, eta gehienak Pirinioetan dira. Geroz eta Pirinio ustuago batean, geroz eta herri ustuago batzuetan, non geroz eta etxe gehiago itxiak diren, eta gure herriak hartzen ari duten paisaia, herri itxiena den, ikusten dugu nola hemen bizitzeko apustua egin dugun gazteok eta ona lanera datozen langileak, nola ez daukaten aukerarik etxe bizitza bat izateko, bai lan garaian, bai beraien bizi proiektua garatzeko. Hortaz, beharrezkoa da etxe bizitza hutsen inguruko hausnarketa bat egitea, eta etxe bizitza hauek hemen bizi nahi dugunon eskura jartzea. Eta horretarako, bai udaletatik eta baita Nafarroako gobernutik baliabideak jarri behar dira egoera hau behingoz aldatzeko. Nafarroako gobernuak arazo larri honi aurre egiteko eskainitako dirulaguntzak ez dira nahikoa. Pirinioetako eta Nafarroako mendebaldeko biztanleriaren dentsitatea 12 lagunekoa da kilometro karratuko, eta beraz, despopulazio arrisku bizian dagoen zonaldetzat hartzen da. Horrek gainera, Europako dirulaguntzak jasotzeko hautagai bihurtzen du. Dudari gabe, Nafarroako herrietako despopulazioaren gaia ahalik eta azkarren mahai gainean jarri behar den gaia da. Eta politikan Gipuzkoako Batzar Nagusiak osatzeko osoko bilkura ekainaren 23an egingo da. Bilkura 10etan hasiko da eta adineko mahaia eratuko da. Batzarkide zaharrenak zuzenduko du eta bi gazteenak presidente ordea eta idazkaria izango dira. Gipuzkoako Batzar Nagusietan ordezkatutako 51 batzarkideen behin betiko zerrenda irakurriko dute. Maiatzeko udal eta foru hauteskundeetan gertatutakoa hizpide nagusietako bat izango da uztailaren 23ko Espainiako Gorteetarako bozen kanpainan. Udal eta foru gobernuen mapa berriak eta hura egituratzeko alderdiek egin dituzten eta ez dituzten itunak mintzagai dira jadanik kanpaina aurre honetan, eta hala izango dira aurrerantzean ere. EAJko eta EH Bilduko gidarien esanei erreparatzen bazaie. Alderdiak prest dira bigarren itzulirako. Hilabete bat gelditzen da uztailaren 23ko Espainiako Gorteen hauteskundeetarako. Maiatzeko udal eta foru hauteskundeen ondorenean, hauteskundeak aurreratzearen iragarpena egin zuen Pedro Sánchezek. Hego Euskal Herrian EH Bilduk lortu zuen nagustasuna, soberanistek irabazi baitzuten. Hala ere, Espainiako mapak bestelako itxura hartu zuen. Podemosen gainberak PPek PSOEri aurre egitea eragin zuen, naiz eta bozetan Sánchezen alderdiak irabazi.
Hala, hausnarketarako tarte gutxi utzita ustelaren 23ko hauteskunden kanpaina aurrea abiatu zen, eta horrek baldintzatu du udal eta foru gobernuen osaketa. Larun batean, eratu ziren udalak eta PPren babesa jaso zuen EAJak asteburu honetan. Euskal Herriko zeinbait udaletan, alkate makila jeltzalen esku gerasedin EH Bilduren kalterako. Hala ere, EAJak dio babes hori Alderdi Popularraren erabakia izan zela, baina ez zela egon inolako akordiorik. Eta gero PPek berak erabaki dau, PPek hauteskunde gauean esan eban ja, hor jarrera bat izango, ebala. Ez dugu horretaz hitz egin, ez dugulako ezer negoziatu, ez da negoziatuko bide horretatik Alderdi Popularragaz. Hala, naiz eta euren babesa erabili alkatetzak lortzeko osaketak egin eta bi egunera, EAJko presidente Andoni Ortuzar PPren aurkaritu zen. Izan ere, Ortuzarren esanetan, EAJarentzat ez da gauza bera PSOEk ala PPek gobernatzea. Azken batean, EAJaren eta PSren arteko itunak garbi utzi dituzte gauzak zeinbait udalerritan. Hala, PSeko idazkari nagusieneko Anduezak adierazi zuen Moncloako ateak parez pare irekiko zizkiola PP Vox bikoteari udal eta foru hauteskunden ostean EH Bildurekin adostu izanak. Sin duda alguna hubiéramos abierto la puerta de la Moncloa de par en par al Partido Popular y a Vox, y nosotros no estamos dispuestos a hacerlo. Udal eta foru gobernuen mapa berriak eta ura egituratzeko alderdiek egin dituzten eta ez dituzten itunak mintzagi dira jadanik kanpaina aurre honetan. Hala, Aliantza Santuak eskuin muturaren markoa onartu duela dio Arnaldo Otegi EH Bilduko ordezkariak, eta orain ez dela asteria PP Vox gelditzera deitzea. Eta horren segidan Mertxe Aizpuruak adierazi duenez, EH Bildu da euskal berme bakarra. Beste batzuk, zalantza egin eta Feijóren PParekin negoziaketetan dabiltzan bitartean, ez dezagun ahaztu gainera, Voxekin eta ultraeskuinarekin elkarlanean dabilen PPari buruz ari garela. Ortuzarrek bestalde uste du ezin dela eraman bost batzuen logika beste batzuetara. Edonolare, kanpaina hasi aurretik alderdiak prest daude bigarren itzulerako. Araban berriz, PSEk eta EAJak gobernu akordioa hitzartu dute Gasteizko udalean. Alderdi sozialistak alkatetza, ogasuna, giza baliabideak, kirola eta ogasuna eta hiri eredua, ingurumena eta ekonomia sustapena sailak izango ditu. PSEk eta EAJak Gasteizko udalerako gobernu akordioa hitzartu dute 2023-2027 legealdirako. Aurrera egiten jarraitu ahal izango dugu. Udalek funtsezkoa duten zerbait bermatzearekin batera. Hiri plural batek halako baita gure Gasteiz merezi dituen egonkortasuna eta gobernu zorrotza. Indarrak batzen baditugu, aurrera egingo dugu eta azkarrago egingo dugu. PSEek bi arlo kudeatuko ditu. Alde batetik alkatetzaren, ogasunaren, giza baliabideen eta kirol eta osasunaren arloa kudeatuko du. Bertan lau sail jasotzen dira alkatetza, harreman instituzionalak eta berdintasuna, ogasuna, giza baliabideak eta kirola, osasuna eta garapenerako lankidetza. Bigarren arloak hiri eredua, ingurumena eta ekonomia sustapena kudeatuko ditu. Eta horren baitan bi udaltzail izango dira. Hiri eredua etxebizitza, garbitasuna eta ingurumena eta ekonomia sustapena, enplegua, merkataritza eta turismoa. EAJak berriz beste bi arlo zuzenduko ditu. Pertsonei zuzendutako zerbitzuak eta zaintzak eta administrazioaren modernizazioa eta espazio publikoaren hobekuntza. Lehenengoan sartuta daude gizarte politikak, segurtasuna eta kultura eta hezkuntza sailak. Bigarrenean aldiz espazio publikoa eta auzoak, administrazioaren modernizazioa eta gobernu irekia. Bestalde, Jose Antonio Susok Araba Buru Batzarreko presidenteak Radio Vitorian egindako elkarrizketan adierazi du Gorka Hurtaranentzat eta alderdiarentzat onena izan zela hark Gasteizko alkategai gisa ez jarraitzea. Era berean azaldu du EAJaren eta PPren artean ez dagoela eskutuko plan bat. Azkenik, Araba Buru Batzarreko presidenteak 2016tik iragarri du 2025aren hasieran kargua uzteko borondatea duela.
Maiatzeko foru hauteskundeetan EAJak lortu zuen boto gehien Araban eta EH Bildu izan zen bigarrena. Eba López de Arroyabe EH Bilduren bozeramaileak adierazi du Araban bi gehiengo osatu daitezkeela, subiranista eta progresista. Eta bi aukerak EH Bilduren inguruan artikulatzen direla, hori dela eta iragarri du Arabako aldun nagusi izateko hautagaitza aurkeztuko duela. Aldun nagusirako nire hautagaitza aurkeztea erabaki dugu. Arduraz eta lurraldearekiko konpromisoz. Botoa eman diguzuenei erantzuteko, baina baita ere gainerako guztiei. Hori bai, humiltasunez eta eguneroko lanarekin. Sinetsita gaudelako Arabaren norabidea aldaketaren eragile nagusia EH Bildu dela. Gau garela gobernuko alternatiba bakarrak orain zein etorkizunean ere. Unai Uhaldek Nafarroako Parlamentuko presidenteak alderdiekin elkarrizketa sorta bat egingo du ekainaren 27an eta 28an. Legebiltzarrean investidura eztabaidara deitu ala ez, erabakiko da bertan. Nafarroako Parlamentuan, eta horregatik espero dugu aurrera egitea legegintzaldi honetan, aurrera egitea eskubideetan, eta batez ere jendearen kezkei eta beharrei erantzuna emateko. PSNek Geroa Bairekin aldebiko bilera egitea onartu du. Astelena baino lehen bilduko dira bi alderdiak. PSNek bilera batera deituak zituen Geroa Bai eta Zurekin Nafarroa, baina Geroa Bai ez da agertu. Aurreko astean egin bezala bertan bera utzi dute sozialistek hitzemandako bilkura. Entendemos que el Partido Socialista va a tener una reunión bilateral, llamará para tener una reunión bilateral con Geroa Bai, pero eso sí, y hay que dejarlo claro, para dialogar, para negociar, pero en ningún caso para acordar, porque en ese acuerdo tiene que haber los 21 votos que son necesarios para la conformación de ese gobierno frente a los 18 o a los 20 de la derecha y la ultraderecha. Y para eso también nos hemos emplazado a una nueva reunión trilateral, por lo tanto creo que avanzamos, creo que es necesario avanzar. Espetxe zaintzako epaitegi zentralak berretsi du Juan Manuel Intziarteren gradu erregresioa. Espetxe zaintzako epaitegi zentralak Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak martxoaren 2an hartutako erabakiaren aurka jarritako helegitea izan da. Horrek esan nahi du Juan Manuel Intziarte euskal presoak bigarren graduan jarraitu beharko duela espetxean.
Nekane Artola ikastolen elkarteko lehendakaria elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Azpimarratu du ilusioz eta arduraz heldu diola erronkari eta koldotegituk egindako lana balioetsi du. Erronkari ilusioz heltzen diot, badagolako, etorkizunari begira jarri behar dugulako eta hor badagolako zer egina, baina era berean arduraz. Bai ikastolok eta hezkuntzak orokorrean dituen erronkak ez dialako nola nahikoak eta bai horrek erantzunkizu bat ezartzen digu gure baitan bai. Bainera 14 urteko ibilbideari eman dio amaiera Tegituk berak, zer nolako ondare utzi izan ere 14 urte asko badira alako kargu batean. Ekarpen izugarria egin dut eta hemendikan ere eskerrak bidali nahi dizkiote Koldori egin duen ekarpenaren gatik, eta bere ekarpen nagusia nik esango nuke alde batetik, Euskal Herriko ikastolak Europar Kooperatiba bera, sortzean egin zuen ekarpena, edo egin duen ekarpena, Euskal Gaintzarekin eta herri eragileekin aliantzak bilatzeko egin duen lana, eta nola bultzatu dituen aliantza horiek, eta gero Euskal Kurrikuluna eta Euskal Kurrikulunean ardaztutako gure material propioa, eta hor ikaselkarren sortzea ere bai, horiek aipatuko nituzkeola. Bai, egia esan lana handiakin, eta azkenian kargu hauek, badakizu, kargua dira, baina konpromisoa ere eskatzen dutenak, eta horri bili naiz alik eta txukunen, nire honena emanez, jakinda ere, hankasartzeak beti egiten ditugula, eta katxak ere, baina bide lagun oso onak izan ditut onduan, eta ditut, eta beraz, beraiekin ikastolak barru-barrutik ezagutzeko aukera izan dut, eta egia esan eskertuta nago oso, azkeneko urte hauetan egindako lan horregatik. Artolaren esanetan, elkartea etengabe aritu da gizartearen aldaketetara eta beharretara birformulatzen eta garaietara egokitzen. Azpimarratu du, ikastolen elkarteak nazio mailako dinamika garatu duela, betez ere antolakuntzari dagokionez. Eta zentzu horretan, nabarmendu du proiektu amankomunak bultzatzen jarraitzea dagokiela. Bai, egia da, ekarpena aldi oro egiten ari garela, aipatu dut ikastolak eta egokitzapenerako gaitasuna demostratu dugula, baina egia da ere egungo jendartea oso azkar aldatzen ari dela, eta aldaketa horien aurrean guk ere kokatu behar dugula eta gure ekarpena moldatu edo egokitu behar dugula. Eta ikastolok beti izan dute egokitzeko gaitasuna, beren hortasuna ahalik eta gehien mantenduz. Eta hezkuntzak jendartea ulertzeko oinarriak ezartzen ditu eta horretan jarri nahi dugu indarra. Ulertuz guk baditugula berezko erronka batzuk, eta diala euskalgintza, euskalduntzea barkatu, euskal kulturaren transmisioa euskal kurrikulunaren bidez, kolektiboa, gure herriarekin eta herriarentzat egitea, eta horietan sakontze bat tokatuko zaigu eta Euskal Herriko ikuspegitik noski. Eta baita ere, oroar, berrikuntza eta arloan sakontze bat ere. Azpimarratu du hezkuntzak jendartea ulertzeko oinarriak esartzen dituela, eta zentzu horretan nabarmendu du Euskal Herriak dituen herri erronka potoloei aurre egiteko konpromisoz emango dituztela aurrengo urratsak. Arduraz jokatzeko eskatzen diegu, eta asko dagolako jokoan, eta ausardiz ekiteko garaia dela uste dugu. Egia da, egun dagoen hezkuntza sistema eraldatzeko ahalik eta lege hoberena nahi dugula, egintzat ikastolen elkartetik. Euskal hezkuntza sistema propiorako oinarri batzuk izango dituenak, edo oinarri sendoak ezarriko dituenak, eta aldela ahalik eta zehatzena izango dena, bai. Lege batek ezin baitu aldiro dagoen gobernuaren irizpideen baitako interpretazioaren esku. Orduan horregatik esaten dugu oinarri sendoak behar ditula eta zehaztasuna behar ditugu. Eta espero dugu ere gure sarearen aitortza bat.
ikastola ereduaren hainbat ezaugarri kontuan hartzea, ikastolak azkenean autogestioan eta autoeraketan ari gara, non langileekin batera familiek ere badugun, erabakigunetan parte hartzeko aukera, artezkaritza kontseiluetan eta batzarretan noski, batzarren bidez, eta horrek ere gure autonomia garatzea ahalbidetzen du. Orduan, uste dut, hor badaukagula zer eskaini, baita euskalgintza, kultur eta gizarte eragileekin ditugunez lankidetzak edo administrazioarekin baritzen gara elkarlanean ere, bai erkidego hezkuntza sailarekin, baina baita udalekin ere, beraz gure eredutik dugun honen jasota gelditzea nahiko genuke. Eta badagoelako, eta guk ere aldarrikatzen dugu, eta nik uste dut ere Koldok ere hortan ere egindulak publikotasuna beste modu batera ulertzeko nahia edo badugulako, eta horre hezkuntza zerbitzu publikoaren kontzeptuaren guretzako berri ona dana, hor aipatua izatea eta gainera zehaztuta azaltzea. Eta gaiz aldatuta eguraldiari dagokionez, Zumaian atzo goizeko herri jasak eragin zituen kalteak zenbatzen jarraitzen dute, izan ere autoen beirak, eraikinetako erretenak, teilatuak eta argiztuloak zulatu zituen. Gainera, pertsona batzuk osasun zentroan hartatu behar izan zituzten, buruan, lepoan edo gorputz adarretan zauriak eta kolpeak zituztelako. Hondamendi naturala deklaratzeko eskatuko dute ekaitzak kalte egin dien Lapurdiko herriek ere. Kalte handiak eragin zituen astearte arratsaldeko ekaitzak. Laborari batzuek esan dute, aurtengo ekoizpena osoki galdu dutela. Ipar Euskal Herrian atzo iluntzean izandako erauntziak kalte nabarmenak eragin ditu, izan ere 5 zentimetroko txingor bolek, teilatuetako urrodiak, auto eta etxe bakar batzuetako kristalak puskatu eta baratzetan txikizio handiak eragin zituen. Esaterako tomate landaretan edota ezpeletako piperren uztan. Bestalde, Nafarroan ere nagusi izan zen Kazkabarra eta bertan herriberan Zangotzan eta Sartagudan esaterako bertako fruitu arbolak eta baratzeak denak txikitu zituen. Esan behar dugu, orain arte gogor aritu dela lehortea bertan, eta orain txingorrak ere uzta asko kaltetu ditu inguru horietan. Gipuzkoan bestalde, Elgoibarren eta hemen Zumaian gogor bota zuen, eta Zumaian aztertzen ari dira ea hondamendi eremu izendatu dezaketen. Esan dezakegu, aseguru etxeek lan handia izan dutela gaurkoan, eta horren inguruan aritu gara Patxiku Irisarri Euskal Herriko nekazeren elkarteko kidearekin, entzun dezagun. Aseguratu ez dutenak, ez dutela kalte ordainik jasoko, hori horrela da. Eta hor, zuk arrisku bat hartzen duzu, eta arrisku horrek hori dakar, ez? Beste kontua da baita ere, aipatu egin behar dela aseguruak dirua irabazteko daudela, eta aseguru horiek oso garesti direla, eta orduan izaten direla urte batzuk, nun nekazariak erabakitzen duen, ez aseguratzea, dirutza batzuk jarri behar direlakoz. Gero, ordea, tokatzen baldin bazaizu, ordeako lehorte bat, zeo zer berreskuratzen duzu, baino ez guztia noski. Aldaketa klimatikoak eguraldia zoratu du, eta udaberria idorte handiarekin hasi bagenuen ere, orain euri jasa bortitzek ez diote bakerik ematen lur landa eremu eta soroei. Nafarroan 3 aste jarraian daramagu euri ekaitzekin. Eta naiz eta mendi, erreka eta urtegientzat aberasgarria izan, eta baita suteak ekiditzeko aski egokia ere izan, nekazaritzarako ez da horren mesedegarria. Egun hauetako tenpestek Kazkabarra ekarri dute Nafarroako ipar zein hegoan. Zereala, barazkiak eta fruta arbolak izugarri hondatu dira, eta momentuz datu ofizialik ez dugun arren, ematen du kaltea handia izan dela. Ur erauntzi eta Kazkabarrak leku jakin batzuetan eman dira, eta lursai zehatzetan. Ekaitzaren ostean barealdia omen dator, eta asteburuan eguzkia eta beroa iragarri dute.
Eta Nafarroatik mugitu gabe orain Txingorra eta Ekaitzak dira nagusi, baina duela urtebete Nafarroako 50 udalerri ebakuatu behar izan zituzten sutengatik. Suak 15.000 hektaria kiskali zituen Nafarroako erdialde eta herriberan. Urtebete pasada Nafarroak inoizko suterik bortitzenak bizi izan zituenetik. Suteek Nafarroako erdialde eta herribera gogor kolpatu zuten. Iparretik egora 50 udalerri ebakuatu behar izan zituzten. Horien artean, Legarda, Obano, Setxauri, Girgillano edo Unseko San Martin. Suak 15.000 hektaria suntsitu zituen Nafarroan. Urtebete beranduago eta akatsetatik ikasia, herritarrek garbiketa lanak egiten dituzte auzolanean eta gainera Nafarroako gobernuak uzta biltzeko temperatura alerta ezarri du. Uzta biltze makinen txinpartak garren sorburu izan ez daitezen. Unseko San Martingo bizilagunak unkituta oraindik iazko suteak ekarri dizkigute gogora. Momentu hortan, beldurra handia ikusten duzu. Dena, ez bete eta ez da izer ikusten, leku guztietatik zua dator, eta beldurra handia, eta orduan guztiok anteolatu genuen, traktorak ateraz, mangerak. Saiatu ginen, zuak itzaltzen, zuaitzaileak laguntzen, etxeak arriskuan zeuden. Eta, klaro, etxe bat zutan hasten bada, dena jarraian daudenez, arriskua zegoen etxe asko erretxeko, orduan, klaro. Herrigoraren laguntzaz eta herrian antolatu dituzten auzolanez, errazagoa izan da, sutearen orbana goxatzea. Zumaiako Santiago Hondartzan eta Urola ibaiaren itsasadarrean ezin da bainurik hartu. Hori erabaki zuen Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak, hangourek ez dituztelako betetzen araudian ezarritako kalitate irizpide mikrobiologikoak. Zehazki, E. coli bakterioak muga onartua gainditu du. Dane Arbeo. Orioko Hondartzan eta atzean daukagun Zumaiako Santiago Hondartzan ezin da bainatu, ez da hemen daukagun Urola ibaiaren itsasadarrean. Halaxe adierazi du Eusko Jaurlaritzak Osasun Sailak, izan ere bertako urek ez dute betetzen araudiak ezarritako irizpide mikrobiologikoa. Zehazki, E. coli bakterioan muga gainditu dute ur hauek. Ostegunean Osasun Sailak beste eragin bat jasoko du eta bertan ikusiko da ea Hondartzetan berriro bainatzeko aukera dagoen. Hala ere, gogoratu behar dugu, pasaden astean hemendik gertu Zarauzko Hondartzan ere debekatu zutela bainatzea arrazoi berberagatik, baina ostegunetik jada bainatzea posible da bertan. Bestalde, Ipar Euskal Herrian ere egoera ez da oso ona bertako kostaldean, arriskutsu dagoela adierazi dute osasun agintariek, izan ere mikroalga Ostreopsis mikroalga agertu da beste behin, duela 2 urte agertu zen mikroalga hau lehendabiziko Euskal Kostan, eta 900 lagunek sufritu zuten honen eragina, gripe moduko bat dela adierazi dute, eta aurten lehendabizi agertu da ekainean Donibane Loizuneko uretan. Beraz, ikusi beharko da nolako eboluzioa duen honek guztiak. Bestalde, ongi etorri errefusiatuak elkarteak Lesbosetik korridore humanitarioa sortzeko eskatu die agintariei. 7 kide Lesbosetik itzuli berri dira eta ikusi dutena azaldu dute komunikabideen aurrean. Etorriko 7 aktivista Lesbosen egon gara, bertan ikusitakoa salatu nahi dugu modu batean, eta gaur aukeratu dugu, 21, atzo izan zen errefusiatuen nazioarteko eguna, baina errefusiatuak jarraitzen dute saiatzen iristen, bai gaur, bai bihar, eta azkenean gero eta bide zailagoak aurkitzen dituzte beraien bidean. Eta atzo errefusiatuen nazioarteko eguna izan zen, eta hori dela eta diskriminaziorik gabeko harrera aldarrikatu dute
errefuxiatuentzat. Manifestu bat sinatu dute 30 erakundek legezko bide seguruak eta harrera sistema eraginkorrak eskatzeko. Beste hainbat eskaeren artean, Irungo lurreko muga kontrolak etetea ere galde egin dute. Bertatik aurkeztu dute tokiko elikagaiak eta baztertutako pertsonen laneratzea uztartuko dituen enpresa. Etxeei eta enpresei janaria banatzeko, elikagaiak eraldatzeko eta sukaldeak eta jantokiak kudeatzeko zerbitzuak eskainiko ditu. Baditu egitasmo desberdinak martxan jarriak, lurrak erostetik, gazte informazio ematetik eta konsumora arte, baina tartean falta zen zati garrantzitsu bat gaurtik aurrea bertatikek beteko duna, ez? Soberakinak edo produkzioan egon daitezken produktu horiek nola transformatu kontsumoa errezagoa izan dadin, ez? Hilabete barru ekingo diote iraultza txikien akanpadari Izarran. Uztailaren 19tik 23 bitarte izango da. Herri mugimenduetatik eta herri mugimenduentzako antolatutako topaketa da eta 3. dute aurtengo aldia. Landa eremuari eta herriko txikitasunari garrantzia eman nahi diogu. Hiritik egitaragoak deszentralizatu eta beste era batean enfokatzeko aukera emanez. Iraultza txikien akanpadaren helburua Euskal Herrian ditugun herri mugimenduen eta borroken arteko saretze bat egitea da. Eta baita gure artean ezagutzera, ematea eta elkar indartzea ere. Itako 3. edizio hau ere, Euskal Herriko borroken eta herri mugimenduaren isla izango da. Horren bestez, helduleku berriengana jo nahi den honetan, Itako espazioa eztabaidarako baliatu nahi da. Era berean, ahotsan hitzen presentzia bermatzen saiatzea izan da gure helburuetako bat. Hitzaldiak, tailerrak, kontzertuak, jolasak, bazkalosteko tarte goxoak, auzolanak, konplizitateak eta beste hainbat izango dira akanpada honetako txinpartak. Eta feminismoaren, ekologismoaren, elikadura burujabetzaren eta antikapitalismoaren haize iraultzaileekin ausputuko ditugu besteak beste. Horren inguruan hitz egiteko Katxalin Otsoa Eribeko iraultza txikien akanpadako kidea daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo? Kaixo? Bueno, ez dakitenentzat zer da zehazki iraultza txikien akanpada? Guk iraultza txikien akanpada pixka bat definitzen dugu, ez? Euskal Herriko txoko ezberdinak astintzen dituzten herri mugimenduen topalekua edo elkargunea. Eta zein da zuen helburua? Berez helburu zehatz bakarra dagoela ez genuke esango, ez? Azkenan bada 2 urtetan behin egiten den dinamika bat, eta hor elkarrekin elkarrezketa ezberdinak izateko, eztabaida ezberdinak sortzeko, eta ez dakit, testu inguruan ditugun arazoi aurre egiteko eztabaidak sortzea da izango zen igual buru bat. Aurten 3. edizioa egingo duzue Izarran, 2018an lehenengoa esan duzun bezala, eta 2021an 2. izan zen. Zein balorazio egiten duzue lehenengo 2 edizio horietatik? Esan daiteke ez, azkenean SRS-etik sortu den dinamika dela iraultza txikien akanpada, eta bai esan barra dago, geroz eta jende gehiago animatzen dela parte hartzera bertan, eta hortaz eztabaida geroz eta elikagarriagoak direla esan daiteke.
azkenean utopia berriak sortzen eraikiten saiatzen garen honetan, geroz eta ideia gehiago izan, geroz eta hobeto. Aurten ikusi dugu pantailan ere, pilo bat ekintza egingo dituzuela. Zeintzuk dira esanguratsuenak? Zeintzuk azpimarratuko zenituzke? Berez, baten batekin geratzea bakarrik nahiko zaila egiten zaigu ez, baina bai igual aurten naiz eta ez izan iraultza txikien akanpadaren egituran dagoen espreski agertzen den dinamika bat ez da, baina azkenen finean bai baliatuko da espazioa Boieren hirugarren topaketen asanblada egiteko, eta gero ere berean egongo testuinguruari erantzuteko hainbat dinamika landu ahal izango dira, bai etxebizitzatik pasatuz, zaintza komunitario publikoaren gaia ere hartuko dugu, eta beste hainbat borroka. Esan dugu ez, uztailaren 19-tik 23-ra egingo dela Izarran. Ez dakit, non begiratu dezakegu egitarau osoa edo informazio gehiago non aurkitu dezakegu? Daukagu berez webgune bat, ita.eus izango nuke ditzen dela, orain bertan ez daukat oso argi, baina bestela baita ere badaude baliabideak bai sare sozialetan, Instagramean, Twitterren edo dena den bilatzen baldin bada Googleen bertan erraz topatzeko aukera badago. Hortxe daukagu webgunea pantailan ere, apuntaratzen dugu eta espero dugu aurten ere jende asko bertaratzea. Mila esker Katxalin, gurekin egoteagatik. Bai, zuri. Eta kulturarloan, ekainaren 23-tik uztailaren 3-ra egingo dute Bilboko LGTBIQ+ zinema eta arte eszenikoen jaialdia. 20. urteurrena ospatzeko hainbat berrikuntza egongo dira. Jaialdia ekainaren 26-an hasiko da Arriaga Antzokian, eta Angeles Cruz zuzendari mexikarrak zinegoak 2023 ohorezko saria jasoko du bertan. Bestalde, Getxo Jazz jaialdiaren 46. edizioak ekainaren 28an ekingo dio Euskadiko jazz denboraldiari. Uztailaren 2an amaituko den jaialdiak 18 emanaldi hartuko ditu. Gaur aurtengo nazioarteko jazzaldia aurkeztuko dugu. Folk jazzaldiarekin batera, Getxoko musika hitzordurik garrantzitsuena bihurtu delarik. 5 egunez, ekainaren 28tik uztailaren 2ra, dituen ikaragarrizko kalitatezko programazioa hurbilduko diogu publikoari, hainbat emanaldi desberdinetan artista konsakratuen trebetasunak aurkezteko eta baita gazteen talentua uztartzeko ere bai. Getxoko udalarentzat poz handia da, musika genero hau publikoari berriro ere hurbildu ahal izatea. Horrez gain, kaleko kontzertuak ere izango ditugu, kultura herritarrei hurbiltzeko egiten den apustua indartuz. Ez da ahaztu behar gainera Getxok urtero hasiera ematen diola Jazz Euskadi zirkuituari. 26. edizioa dugu aurtengoa, eta egia esan Getxoko jazzaldia guztiz errotutako festival ekimen bat dugu gure lurraldean. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Niker Laurobaren eta Lide Hernandoren Ke Bomba abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian dituzuela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte.